Burpan deneri ze moduz, hemen beti topera eta gure burp espiritua edatzen egunero. Hau dela gutxi, Australiako natiboak hasi dira burpatzen Sydneyko kaletan. Saio hontan, lau burp. Kirola burp saioan Iban Bilbao Fraiderekin. Superheroiak atalean superheroi berri bat ezagutuko duzue, bere izena Super Popero. Karima Barkatek erronka bat eginen digu eta skatelaria improvisatu da. Burp tour atalean Etxebarri bizitatu dut eta han sekulako arrazoak ukan ditut. Tradizionala eta garaikidea. Listo zarete, mandua utzi zeustasun nuala ondo ipini, burpon eta orain ikusten gara. Kirola aipatuko dugu burp saioan Iban Bilbao Fraile estatu batuetan da eta han txapelketa bat ari da preparatzen frog jump deitzen dena. Burp saioan zuzeneko teknikak erabiliko ditugu, baina lehenik ikusiko dugu nola entrenatzen den. Gogorrak, gogorrak! Gurera ida! Bagoa! Azkalago! Arrin esatzen du! Arrin! Orain! Arrin! Segi! Oben danai! Iban Bilbao Fraile txapeldun! Nuebit txapelketa! Nuebit! Ia! Gartiola dugu! 5.7, 5.8, 5.6, 5.9, 5.7, Championship of the front jumping, Iban Bilbao Fraile! Aupa Iban, ze moduz?
Bai, kaixo Jokin. Zorionak Iban, nire lehen galdera zer izan da zure sekretua frog jump txapelketa irabazteko? Ba, gure sekretua da egunero 8 ordu entrenatzea eta a base de hostias. Badakizu, kolpe eta horrela ikasten dugu. Orain galdera bat zure entrenatzaileari, orduan jaia eginen duzute ez da? It's Brian Stone, es que Stone kaya barrera que está en vodka. Niet, gaur niet! Jokin parkatu, baina Veronika estoipaia, ez du nahi hitz egin, baina bueno, bera ere bai oso zoriontsu dago eta agur bero bat eman nahi du Errusia guztiari, bale? Ba, Iban, jakin behar duzu zurentzako sekurako jaia antolatu dugula. Ditu plaza berria! Ezen bat jende plaza berrian! Baina jaia! Parkatu, Jokin, baina eske Veronika estoipaiari ez zaio gustatzen jaiak eta hori, bale? Moztu behar dugu. Niet jaia! Niet jaia. Bai, Iban, badugu arazo tekniko bat. Bai, Iban, eskerrik asko. Bai, agur! Agur. Pop musika burp saioan badakit gazteei asko gustatzen zaiela. Egia esateko ez naiz fanatiko handi bat. Baina lana da eta berarekin egon behar nintzen, bere izena da super popero izan edo ez izan hori da galdera burpat. Superherroiak. Bai, Maiana, zer moduz? Bai, ongi Jokin, baina itxaroten hemen. Bai, ez naiz etorriko, Pop musika ezin dut. Suak ateratzen zaizkit. Jokin, hitza eman duzu atzo, esan diat etortzeko goizean. Badakit, baina atzo zen, badakizu, super rapero, ados, super reggaeton, super rockero, nahi duzuna behan, super popero, mesedez. Bon, Jokin ezin duzu, horre etortzen zara, mesedez. Itxaroten ari gara. Orain arte. Bai. Pop musika, mesedez, burtza joan, ez? Aupa, super popero, ze modu? Ondo. Zuzi da super popero, nire lehen galdera zer da egiazkiz pop mugimendua. Ez dakiz, baina super guai da. Pop izatea super guai da. Hori da horran super guai, super moderno, super fashion. Bakigun bezala hemen rock alternatiboa Euskadin krisian dago, zer gaitik? Normala, bakarrik entzun behar duzu, zarata hutsa da eta. Esaten badizut, sutagar, Mesedez. anestesia, Mesedez. hori da, horran etorkizunean zure ustez hemen Euskadin poperoak bihurtuko gara? Bai, ziur nago, datorren moda, pop izatea da, bai, ziur. Zer da egiazkiz poperoa izaitea, bada olako truko berezi bat, estilo bat? Bueno, azkenean modernoa izatea da eta zoriontsua, ez dakit. Bizitza polita da eta. Lehen popkulturan Wayfarer betaurrekoak erabiltzen genituen. Baina azken urteotan, pentsatu dugu modernagoa dela, Avatar pelikula ikusi ostetik, 3D betaurrekoak erabiltzea ez. Hori, 3D betaurrekoak erabiltzea. Zoriontsua bizitzea, moderna izatea. Adibidez, Wayfarer betaurrekoak eta hori, bueno, esan dut, orain beste gauzatxoak direla, baina hori, modernoa eta.
zer izanen da zure teknika Euskadi popero bihurtzeko? Ba, ziur nau, poperoa bihurtuko dela, bakarrik jendea dantzatu behar du, oza, zoriontsuagoa izateko, ezta? Dantza. Mickey Mouse, Donald, gustatzen zaizkizu? Ba, ikonoak dira, bai. Bereziak, ez dakit. Ba, amodioa dire. Ba, dute horako ukitu naiboa. Bai, naiz, ba, kultura pop eta kultura naiz pizka harremanak dituzte, bai. Ja, ezin dut gehiago zurekin, barkatu benen pop musika gorrotatzen dut. Orduan, eskerik asko, super... Ez nuen pentsatzen, Bai, gorrotatzen duzu. Ez zaitu sobera gustatzen, egia esateko. Baina, eskerik asko etortzea gaitik, eta ikus arte, Zuei. Hori da, baduzu mezu bat? Ba, zoriontsua izan. Agur? There's nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung. Karima Barkate pizzaiolo bat bezala da. Deitzen duzu eta nahi duzuna egiten dizu. Eta hori ikusiko dugu gaurko saioan. Bueno, hori ez, baina ikusiko duzuena nahiko interesgarria izanen da. Aupa peña, zeran, ondo? Gaur, eguzkirik ez daukagu, baina mendian burpatzeko gogo bat daukat. Gaur goizean, gutun bat jaso dut, guazen irakurtzera orain. Erronkarima. Karima maitea, asko gustatu zitzaidan zure azken erronka. Eskerrik asko. Super sexy. Atera zinen jetiz jantzita. Iñaki naiz, Donostiarra Loyola auzokoa eta jakin ezazu bikote gabekoa nagola. Aha. Beraz, gaur proposatzen dizudan erronka da kirol berri bat asmatzea. Badakit erreza izango dela zuretzat, baina ez dut gaiztoa izan nahi zurekin lastana. Burpon guapa eta ikusi arte. Eta hemen, bere zenbakia. Ba, eskerrik asko Iñaki. Hau, zuretzako. Orain, bai. Kirol hori oso arriskutsua da. Horregatik, protekzioak ipini beharko ditut. Without thinking, without trying,
Karimak zure ideia erroenak egin alditu. Gutun bat bidali zaiozu. Karima barkate, posta kutsa, 110 Bilbo. Siloe saioan munduko altxorrak aurkezten dizkizuet. Burtur atalean Euskadiko toki politak aurkezten dizkizuet. Aldiuntan Etxebarrira joan naiz eta han suertea ukan dut ofizial batekin egoitea. Baina suertea bihurtu da egiazko amets txarra. Baina jarraituko dut Euskadi ezagutzen. Kaixo burtarak, gaur nire atalean Bizkaiko herri polit bat aurkeztuko dizuet. Etxebarri eta arkitektuari buruz hitz eginen dizuet. Hemen tradizionala eta garaikidea nahasten dira egiazko altxor bat sortzeko. Etxebarri herria Bilbotik hurbilda. Bizkaian kokatzen da eta 8.000 biztanle baditu. Eliza famatua da Etxebarri Donestebeko elizatea deitzen da. Tradizionala eta garaikidea. Eta bai, hori da esaldi egokiena Etxebarri aurkezteko. Ikusiko duzuen estatua izugarria da. Namaskaram, Gandhi. Ez nakien Gandhi hemendik pasatu zela. Nere zurearekin jarraitzen du. Soriak kantatzen ari dira hemen Etxebarri. Egurra. Burdina. Eta bai, harreman hori namaritzen da. Etxebarri herri tradizional bat zen eta hau dela 60 urte industriala bihurtu zen. Erabakitzen dut autoa hartzea inguruak ezagutzeko. No bez? Debekatuta dago, Mendikan ezin da jun. Eta lehen arazoa Etxebarrin polizia. Barkatu herri naiz egiten dokumental bat hor Etxebarri buruz. Eta ez nakien ez dut ezagutzen eta sartu naiz. Bale, ondo da. Eta ze, Etxebarri ezagutu nahian, da? Hori da, nahi genuke bizkatez turismoa bultzatu Euskadin eta... Bale, bueno, nahi baduzunik erakutsiko izut Etxebarri pixkat eta eramango zaitu nirekin. Bai? Bai. Bikain, eta hartzen dut horri... Esten dut edo... Ez utziola, hemen ez dago arriskorik ez. Genial. Gozen? Bai. Eskerik asko. Ez horregatik. Bueno, mil esker, Bai. Multarik ez dut ukanen horre. Ez, lasai. Programa Euskalduna. Atutxa tabernara noa nire lagun berearekin. Ze giro ona hemen. Atletik zaleak dira eta ETV3 begiratzen dute egunero. Zorionak Etxebarri, hori bai gustu ona. Bueno, Jokin, hemen gaude. Atutxa tabernan. Hori da. Javi, lo de siempre. Eta ordua da. 11:00 egiteko ordua. Bakizu... Hola. Gracias. Bakizu hemen Etxebarrin 12:00 puntu-puntuan, jende guztiak... Eskerrik asko. Jende guztiak gelditu behar du, bere lana. Ohitura da eta, bueno, derrigorrezkoa ere bada ez dena gelditzen, isun edukiko du. Eta hori, gure ardotxoa eta pintxoa jateko. Hori, pintxoak ez ditugu jaren goizan. Bueno, nik jandut lehen, nahi duzu pintxo bat? Bueno, ondo, ardoarekin, bikain. Bueno, osasuna. Osasune, txo. Osasune. Osasuna hemen. Ona da, Bai. Eta hori ordan egunero. Egunero eta derrigorrez, 12:00, bai, herri guztiak. Gelditu behar du. Biztanle guztiak ateratzen dira tabernara. Hori da. Eta bueno, ohitura asko ditugu hemen, Etxebarrin, eta hau da bat. Garrantzitsua.
noski, noski. Eta hemen badira turistak? Bai, gero eta gehiago, bai, Ah, bai, entzuten da frantsesa, ingelesa. Internazionala, ez? Bai, gero eta gehiago. Ah. Oso herri polita daukagu. Eta ikusiko duzu, saioarekin turismoa bultzatuko dugu. Poste naiz, aberregia den. Hoi da pizkat ideia. Bai, aberregia. Bueno, osasune. Edan. Gehiago. Bai. Ona da, Bai. Ondo zen, Bai? Gustatu zaizu? Bai, etxera orain. Oso ondo. Bueno, Aizu baina momentu bat. bai, Zuk ezin duzu kotxe hartu, ez gaitik. Zuk pixkat moskortuta zaude. Ba, moskortuta, bueno, ez naiz moskortuta. Bueno, froga bat egingo dugu, bale? Oso erresa da, hemen herri honetan egiten duguna da. Hartu behar duzu horrelako bat. Eta buruan jarriko duzu. Nik egiten dudan egin behar duzu, Ba, zure txanda. Ba, ezin dut hori egin. Bakarra daukazu, Kontu zibili. Bueno, egin behar dut? Hombre, venga. Bueno. Horrela? Ez. Kendu hori. Moskortuta zaude jokin. Ezin duzu kotxea eraman, atera. Bai? Poliziak esaten dizun guztia ezin da egin. Atera kotxetik. Bai. Konfiskatuta dago. Bueno, zer, eta zer? Agur jokin. Haupa, orduan, Etxeberri gustatu zaizu ez da? Urrengoan beste Euskadiko altxor bat aurkeztuko dizuet. Etxeberritik, agur! Orduan gustatu zaizue gaurko saioa? Heldu den aste arte, Burper, agur!